Kopla kantari urten dugu gaur, aurten hogeita seigarren. Lendabiziko egun on zuri, zeo zer esatiarren. Santa Ageda bezpera bihar, fagu gaur kantuan hasi. Egun ederra opa dizugu, baina egun on lehen da bizi. Estek egun on esan dutetan, nik ere esan beharra. Gaurko eguna estrenatzeko, ez dirudi etxe txarra. Azteko dira, kantu kantari saiatzen gara, geure indarreta sasoi. Tanik agur bat bota nahi dien, beste aldian zaudeten. Bauta geratuko da eta beharko arriska. Benaze oso ederra dago balkoi balkoi horretara bizka. Txintxo daukagu Frantziska, baino hemen dikampo ikusten alda nun bait telebista. Eta grabatzen Frantziska da aktiboa. ETB-k ere hartuko luke zu daukazun artxiboa. Balkoi horretan barrena, baina Frantziska zer horri zara lorerik anederrena. Ona, ondokuan numerua, limonerua, balkoian da ta hemen peloterua. Hainbeste lora bota dira,
Itxuta girua jarri da bero, gero eskian azioi gara, loriak botata gero. Gaur eguna da luzia eta egin biharrain bat otordo, limosnatxo bat hartu behar da merezi baldin badogu. Poltsara bota biletean bibat hartapakia takiko, ebirik ere ez du hasita gaizki ez ginean hariko. Dano dagoeneko arduratuta geunden gulimosnarekin, baina ordurako etorri zaigu Jose Ramon diruakin. Agertu zaigu guk aur limosna aipatziakin batera, ta ez dakitera man bihar dugun edo limosna edo bera. Etorri data ez da ageri, baino ezin disimula, gizon ailasai esan zaiozu denok ikusi degula. Thank you.